Ongi etorri Etxegorria podcastaren bigarren saiora. Podcast honen asmoa Txaguko auzokideen arteko elkargune bat sortzea da, proiektu, pertsona edota espazio ezberdinak ezagutzera emateko. Hilabetean behin auzoko pertsona ezberdinak elkarrizketatuko ditugu eta eskuragarri izango duzue iVooxen, YouTubeen eta Spotifyen. Gaurko saioa berezia da, bihar martxoaren 3 delako, Gasteizen poliziak 5 langile erail zituen egunaren 49. urteurrena, alegia. Eta, aukera hau aprobetxatu dugu gogora ekartzeko egun hau eta gaiaz hitz egiteko. Eta, Gasteizko hiriak ondo ezagutzen duen moduan, ez? 1976an greba mugimendu indartsua egon zen Gasteizen, askatasun politikorik gabeko testuinguru batean. Eta 2 hilabeteko greben ostean eta 2 eguneko greba orokorren ondoren, martxoaren 3an, egun osoko lan uztea deitu zen. Eta ia langile guztiek egin zuten bat greba deialdi honekin, bai borrokan ari ziren enpresatakoak, elkartasunez batu zirenak, etxeko andreak, merkataritzak, zerbitzuak, ikasleak eta bar. Eta egun horretan goizetik poliziak gogor jo zuen edozein elkarretaratze duen manifestazioaren kontra, eta arratsaldean bereziki poliziaren errepresioak ondorio larriak utzi zituen 5 langile erail zituelako. Orduan, hori, Gasteizen ordutik egun hau eta gertakari hauek gogoratzen eta salatzen jarraitzen dugu. Eta horretarako ditugu gaur Julen eta Maite hemen. Bai, ongi etorri bioi. Lehenik eta behin, zuen baimenarekin aurkezpen txiki bat egingo dizuegu, behintzat kamaren aurrean. Eta batetik Maite Fernandez dugu, eta langile mugimendukoa zen Jesus Fernandez Navezen alaba. Eta bestetik Julen, ongi etorri, gaur egun martxoaren 3ko memorialaz arduratzen dena, beste gauzetaz gain, ez? Eta izena jarri dizuegula, elkarrizketarekin hasiko gara. Osona. Eta, podcast honen hasieran egiten dugun moduan, eta, elkarrizketatu guztiei eskatzen dizuegu toki bat aukeratzeko, elkarrizketa egiteko. Eta, hasteko, zergatik aukeratu duzue toki hau? Gaur gauden leku honetan, ez? Lehen gasolindegi bat zegoen. Eta 76ko martxoaren 3an, nahiz eta ezaguna den batez ere arratsaldeko asanblada eta San Francisco elizan gertatu zen errepresioa. Goizetik jadanik poliziak kargak egin zituen, ez? Eta lehenengo bala zaurituak egon ziren. Goizeko 12etan ordu batak aldera manifestazio bat egin zen, garaian Avenida del Generalísimo deitzen zen honetatik, eta zonalde honetan grisek kargatu egin zuten eta lehenengo bala zaurituak eragin zituzten, ez? Ez hori bakarri, baizik eta baita ere leku honetan, Consuelo Lastra deituriko langile batek lan egiten zuen, bera interina zen, eta Txile kalean zegoen 3. solairu bateko pisu batean egiten zuen lan, ez? Forja Salavesaseko mediku batentzat. Eta bera kontatzen du, bera tomate bat prestatzen ari zela, ez? Salda bat prestatzen ari zen bitartean, entzun zituela tiro batzuk, eta derrepente zerbait somatu zuela besoan, eta horma gurutzatu zuen tiro batek eman ziola besoan, ez? Eta bera izan zen, martxoaren 3an bertan bala zaurituetako bat. Behin tokiaren
aurkezpena egin da, eskerrik asko Julen. Sartuko gara zurekin Maite. Esan dugun moduan, badakigu martxoaren 3 egun berezia dela gasteiztarrontzat. Eta badaudela hainbat gauza ez zaizkigunak ahaztu behar, eta hau horietako bat dela, ez? Ez dakit zuretzat zer den martxoaren 3 edo zer esan nahi duen? Niretzat martxoaren 3 esango nuke simbolo bat dela. Jendea batzen denean eduki dezakeen indarraren simbolo bat. Eta nola bizi izan zenuten zuk eta zure familiak martxoaren 3? Ni ez nengoen jaioa, ni gerora jaio nintzen. Nire aita kartzelan sartu zuten martxoak 3ko kontua dela eta gero amnistiarekin kaleratu zituzten eta orduan gerora jaio nintzen ni. Baina, oso familian, oso barruan daukagun oroitzapen bat da martxoak 3koa. Momentu gogorrak, bai. Nire anai-arrebak, ni txikiena naiz, nire anai-arrebak, nire anaia eta nire arreba, nire aizpa jaiota zeuden eta oso txikiak ziren, baina, bere marka utzi du etxean. Eta, zu beranduago jaio zinen, baina hortik ere jarraitu zuten aldarrikapenek eta gatazkak zure aitarekin eta bar. Eta ez dakit nola, zuk nola ikusten zenituen grebak eta langileen mugimendua zure begietatik, eta hori ezagutzen zenuenetik. Ni hasieran, txikia nintzenean, beti ikusi dut mugimendua etxean eta greba, manifestazioak hori dana bizi izan dut hasieran, oso modu esango nuke ludikoan. Niretzat oso ohikoa zen manifestazioetara joatea txikitatik, ez? Edo batzuetan oso manifestazio zailak zirenean edo arriskua zegoenean kargatu egingo zutela edo nire aita eta nire amaren lagunak joaten ziren, gurasoak joaten ziren manifara, eta orduan umeak gelditzen ginen etxe batean, normalean gure etxean handia zelako, danak batera jolasten, ez? Orduan, hasieran nik hori oso lotuta daukat sentsazio on batekin. Desde luego oso naturala zen etxean, ez? Guzti hori, manifestazioa, gero 10 urte nituenean aita gose greba bat egin zuen lantegitik bota zutelako, hor zegoen. Eta orain nola ikusten duzu? Nola ikusten dudan? Heldu baten begietatik nola ikusten dituzu orain? Orain, nire begirada asko aldatzen doa, ez? Alde batetik ikusten noa ze daukan sufrimendu partea, eta baloratzen dut ere nire gurasoek eta Gasteizko jendeak egindako, adibidez martxoak 3koan, egindako esfortzua eta ausardia. Eta hori gerora ikusten duzu, hasten zara baloratzen eta ikusten ere ausardia bere alde gogorra eta arriskua bazeukalako. Eta zu, Julen, nola ikusten dituzu garaiko grebak eta gaur egungoak, edo manifestazioak, hain zuzen ere? Uste dut, balorean jarri beharreko gauzetako bat prozesua bera izan zela, ez? Greba prozesua bera, eskola politiko bat izan zelako, ez? Hasiera batean, eskaera nahiko ekonomikoak egiten zituzten, ez? 5.000 edo 6.000 peseta igotzea era linealean, 42 edo 40 orduko lanaldia, jubilazioa 60 urtetan, eta baina, asanbladek pisua hartzen zijoazen bitartean, horrek ere eragin zuen langileek kontzientzia propio bat hartzea, ez? Eta eztabaida ezberdinak egiten hastea, ez?
hitz egitea auzoetaz. Auzoetan falta ziren azpiegituretaz, ez? Medikuaz, haurreskolaz, zaintzaz, emakumeek ere hitz egiten hastea, ez? Emakume izateagatik pairatzen zituzten egoera desberdinetaz, ez? Adibidez, Areitioko emakumeek gizonek baino askoz gutxiago kobratzen zuten, bazituzten lan erreproduktiboak etxean, ez? Gauza guzti horietaz hitz egiten hasi zen asanbladetan. Langileek hori greba prozesuan joan ziren hartzen kontzientzia propio bat, eta horregatik ez heldu ziren martxoaren 3ra, ez? Eta horregatik estatuak Bortizki eragin zuen horrela, gaseatu zuen Eliza, eta amaitzen saiatu zen borroka horiekin pisu izugarri handia hartu zutelako, eta saiatu zirelako errotik mozten borroka horiek. Eta bueno, eskerrik asko Julen, Maiterekin bueltatuko gara orain, eta ondo badirudizu zure aitaren inguruan hitz egingo dugu, Jesus Fernández Navas, ezta? Badakigu Oviedon jaioa dela, izan zela, baina kontatu ahal diguzu zein izan zen zure aitaren ibilbidea? Bai, bera Oviedo ondoan jaio zen, herri txiki baten. Gero oso gazte, ez dakit 12 urtekin edo joaten da internatuta monastegi batera. 18 urtekin, ez dakit 18rekin edo apaiza egiten da. Bera oso hasieratik ja nolabait interesa dauka langile mugimenduarekin eta kura obrero edo apaiz langile figura horrekin, ez? Eta orduan berehala hasten da ere lantegietan lan egiten apaiza izan da. Horrek arazoak ekartzen dizkio ere oso azkar, nolabait Elizak, apezpikuek eta ez zeudelako ados horrekin, eta claro, nire aitak eta beste apaiza langileek mesetan eta sermoietan sartzen zituzten mezuak langileen arazoen inguruan eta bar. Eta orduan horrek arazoak ekartzen dizkio aitari, eta momentu batean Argentinara joaten da, 5 urtez joaten da beste langile apaiz batzuekin, han ere lantegietan, borroketan parte hartzen dute, oso momentu zailak dira ere Argentinan. Gero bueltan etortzen dira, nolabait bota egiten dituzte edo esaten diete bueltatzeko, nire aitak nire ama ezagutzen du eta berriro joaten dira Argentinara. 3 urte pasatzen dituzte eta sartzen dira ere, nire aita sartzen da langile mugimenduetan, eta claro, diktadura den arazoekin eta bar, arriskuan zegoen eta orduan bueltan datoz. Desagertuen garaia da Argentinan eta oso garai gogorra. Eta bueltan datozenean 2 urtera gertatzen da martxoak 3koa. Beraz, oso askar dana, ez? Etorri ziren ona Argentinatik eta berehala nire aita sartzen daia hemen langile mugimenduan oso sakon. Eta, ez dakit. Eta uste duzu hor Argentinan hango langile mugimenduarekin izan zituen esperientziak ere eragina izan zutela hemen? Bai, bazegoen martxoak 3an oso mugimendu zabala izan zen, jende militatu ez zuen jende askok parte hartu zuen, eta hortik bere indarra, ez, eta bere garrantzia, baina ere bazegoen jendea aurretik bazeukana bagaje bat, ez, langile mugimenduan, eta hor nire aita, Imanol eta bestek bazeukaten hor
background bat, ez? Edo aurretik ezagutza batzuk. Eta martxoaren 3 geroztik ere, asanbladak egunerokoak ziren, asterokoak ziren. Nola uste duzu transmititu zitzuela zuri eta zure familiari zure aitak fabriken barnean zegoen antolakuntza? Etxean esango nuke ez dala gehiegi hitz egin honen inguruan, ez? Edo ez bereziki, ateratzen ziren gauzak, baina nolan puntualki, ez? Orokorrean transmititu zaiguna beti izan da martxoak 3ko mugimendu hark zeukan garrantzia izan zela, oso horizontala izan zela, ez? Julenek kontatu du. Mundu guztia parte hartzen joan zen, mundu guztiak zeukalako leku bat, esan hiru lider zeudela eta erabakitzen zutela dana, ez, gaur egun gertatzen den moduan, edo sindikatuak zeudela hor dana akaparatzen, baizik eta zaindu zela asko prozesua izan zedin oso horizontala, mundu guztiak parte hartzeko eta hitz egiteko aukera, erabakitzeko prozesua ere nola ematen zen, ez, lantegi bakoitzean nola erabakitzen ziren gauzak eta gero erabakiak eramaten ziren komisio representatiboetara, guzti hori etxean izan da asko, garrantzi asko eman zaiona, ez? Horrelako mugimenduetan asko zaindu behar dela horizontaltasuna eta mundu guztiaren parte hartzea. Eta, bueno, Hor zure aitak Kiobaren aitonarekin, elkarrekin ibili izan ziren bai lanean eta bai langileen mugimenduan. Ez dakit, lehen aipatu duzu ere bai, kaleratuak izan zirela Mercedesetik, zure aitonarekin ere bai. Bai, hala da, ez? Zure aita eta nire aitita elkarrekin egon ziren, garai hartan, 1987an, Mercedes-Benzetik lantegitik kaleratuak izan ziren, ez? Iñaki Martin Etxesarrarekin batera, Jesus Naves, Jesus Fernández Naves, Iñaki Martin Etxesarra eta Julio González Durana. Eta hiru hauek zigortutako langile bati elkartasuna adierazteko lanuzteak sustatzeagatik kaleratuak izan ziren. Eta orduan, nahi nuen komentatu pixka bat zurekin, nire aite eta oroimena pixkat ere emateagatik, txokolate zitzenaz ezagunagoa zena, ez? Borroka egin zutela elkarrekin, eskubide duinak lortzeko prozesu horretan elkarrekin egon zirela, eta greba horrekin lotuta nolako elkartasuna jaso zuten kaleratuak herritarren aldetik, bai familiar zin lagun izan. Hori izan zen, martxoak 3koa, baino 10 urte geroago, ez? 11. Claro, kaleratu zituzten ere oso ez zirelako pertsona erosoak lantegian. Gose greba egin zuten, eta gero, epaiketan, bere aldeko sententzia atera zen, baina dena den gose greba hori, gogorra izan zen, txokolatetan nire aita ja bere adina zeukaten, txokolatek ez zuen egin nik uste dut adinagatik, eta nire aitak egin zuen, baina ja bere urteak zituen, eta orduan gogorra izan zen, baina nik, desde luego, gogoan dudana, nik 10 urte nituen, ez dakit, jendearen aldetik, kriston laguntza dago gogoan dudana, ez? Manifestazioetan, han gose greban zeuden lokalean beti jendea zegoen handik, Baskari herrikoia ere gogoratzen dut arren arira eta ere jendez beteta, oso, desde luego jendearen parte hartzea nik daukadan rekuerdoa behintzat oso ona da. Elkartasun handia jaso zutela, ez? Bai. Eta jendarteko adiskidetasuna nolakoa izan zen behin epaiketak amaituta eta horrela? Osea, momentua eta gero, nola zein izan zen zeukaten egoera? Epaiketa eta gero? Bai, behin berriro hartzen dituztenean, ez? Onartzen dituztenean berriro fabriketan,
zen olako egoera dute haiek? Ez dut gogoratzen hori, ez dakit. Ez dakit zuk zerbait dakizun horren inguruan. Nik uste dut nahiko Mercedes-Benzeko enpresa burua eta saiatu zirela Jesus ahalik eta egoten nolabait esateko puteatzen saiatu ziren, ez? Aldentzen haien lagunetak ideetatik, lan gehiago bidaltzen, inork egin nahi ez zituen lanak bidaltzen, egiaz, bereziki esan nuke zebatu zirela pertsona horiekin, ez? Aipatu dugu, garai hor 76an Mebosa deitzen zen enpresan, hori nik uste ez zietela inoiz barkatu, ez zure aitari, ez Iñakiri, ez Yolanda Gonzálezi eta pixkat batzorde representatiboko jendeari, ez? Eta hori horretan ikusi zen, 10 urte baino gehiagoren ostean, kaleratzea, gero lan txarrenak bidaltzea. Bai, momentu batean nik gogoratzen dut aita bidali zutela, Mercedes lantegia han dagoen lekutik bidali zutela beste lantegi txiki batera lan egitera nolabait separatzearren. Bai, baztertzearren. Bai, baztertzearren, bai. Hori bai ematen zen, ez? Bueno, eta anekdota moduan, nahi nizun kontatu, amamari komentatu niola nabesen alabarekin elkartuko nintzela, ez? Eta aipatu zidan orain dela urte batzuk, ja nire aitita eta zure aita hilik zeudela, zure ama, nire amamarekin elkartu zen, eta izan zen kaleko elkartasuna, ez? Osea, kaleko topo egin zuten kalean, eta zure amak esan zuen, kaixo, zuzara txokolateren emaztea, ez? Eta mama geratu zen horrela, eta bapatean galdetzen zion bitartean, beran hor zen, esan zuen, nabesen emaztea. Eta orduan hori, ere, nahi nion pizkate honekin emakumeen paperari pizkat garrantzia emanez, ez? Segingo zuten zure aita eta nire aititak bi emakume hau gabe, ez? Bai, orain ikuste dut berraskuratzen ari garela, Martxoak 3ko kontuetan emakumeek egindako lan hori, ez? Edo lan horren errekonozimendua, baina izugarria izan zen, hori guzti hori, eman zen guzti hori, ez zan posible izango emakumeak gabe, osea hori argi dago, ez? Eta beraiek, klaro, etxeetan jokatu zuten, ez dakit, oinarri funtzio hori harrigarria izan zen. Hor ere nik uste dut, niretzat Martxoak 3an oso polita da, nola sekula langileen mugimenduan militatu ez duen jendea politizatzen eta bere egoeraren kontzientzia hartzen doan, eta nola hori ere ematen den emakumeetan, ez? Zeuden emakumeak langileak, Areition eta bar, baina gero langile hauen emazteak etxean lan egiten zutenak edo bestela, nire ama adibidez ospitalean egiten zuena lan, beraiek ere oso hausnarketa politak egiten hasten dira, ez? Eta nik gogoratzen dut, kontatzen zutela, adibidez, hausnartzen zutela zein izan behar zen beraien funtzioa, ez? Eta, beraiek nola lagundu zezaketen greban. Eta momentu batean atera zen adibidez eztabaida, langileak puteatuta etortzen direnean etxean, las que lo pagamos, somos nosotras. Baina guk zer egingo dugu hor? Presioa egin senarrari, ez dakit, igual 2 hilabete greban egone ondoren, etxean ez daukagu jatekorik, gaizki zaude, nerekin pagatzen duzu, zein izan behar da nire papera? Zu presionatu lanera bueltatzeko eta eskirola izateko, edo bestela gure artean elkartasun bat egin, ere emakumeen artean, ez egiteko presioa gure senarrei bueltatzeko, ez izateko eskirol presioa egiten dutenak, ez? Nolabait, nola parte hartu dezakegun prozesu honetan eta, hor, zuk seguro Julen askoz gehiago dakizu, baina
emakumeek egiten zituzten funtzioak izugarriak ziren, ez? Bai, hasi ziren biltzen, ez, elizetan, hasieran, hori, komentatu duzun bezala, lantegietan lan egiten zuten langile bikoteek, eta horiek benetan bilakatu ziren ekonomia klaseak, ez, ekonomia domestikoko klaseak, ez, zelan zeukaten apurrarekin, ez, zelan sopa litro gehiago atera, ez, zelan garbitzeko produktuak, zelan luzatu haien bizitza edo zelan erabili gehiago irauteko, eta azkenean ez, bizitzaren kostuaz eta asko hitz egiten zen bertan. Baita ere hasi ziren, haien artean antolatzen ez, modu ezberdinetan, dirua lortzeko, ez, erresistentzia kutxarako, hasi ziren baita ere, auzoetatik zentrora problematika eramaten, ez, eta zentrotik auzoetara baita ere, hasi ziren ostegunetan manifestatzen, ez, merkatuetatik joaten ziren poltsa utzekin, ez, salatu nahian ez zutelako ez da erosketa erosteko beste dirurik, eta joaten ziren, enpresetan, enpresetaraino, pixkat salatzeko eskirolak, ez, eta gero zentroruntz joaten ziren, ez. Hor ere badago istorio bat, haiek bueltak ematen zituzten Virgen Blancako monumentuan, eta poliziak despektiboki Las Palomas deitzen ziren, ez? Bueltak ematen egoten zirelako poltsekin hori usoak balira bezala. Baina bai, benetan, haiek ere ez, kontzientzia hori eta zapalkuntza bikoitz hori horren kontzientzia hartzeko balio izan ziren. Ez bakarrik hori, batzuk baita ere lan egiten zuten, ez? Lehen aipatu duzu zure aitona eta zure aita zautzen zirela, baina zure ama eta nire ama ere lankideak izan dira. Nire amak beti esan dit, zure ama Carmen Landaluze Gasteizko pediatrarik onena zela eta nahiko miresmen eta dio nire amak berari, baina baita ere, emakume askok lan egiten zuten ofizinetan, ez? Lan egiten zuten armak egiten, furnieren, ez? Naiperak deitzen zirenak, Areition, batez ere, kremailerak egiten zituen enpresa batean, emakumezkoak ziren lan egiten zuten gehienak, eta haiek ere ikusi zuten, ez, lan berdina eginez, gutxiago kobratzen, gizonek baino gutxiago kobratzen zutela. Eta hori dela eta ez, haiek hasi ziren baita ere haien kabuz antolatzen. Osea, benetan, hori ere nahiko iraultzaia izan zen greba hauen baitan. Eta horra aipatzen dituzun igual emakumeen artean eta emazteen artean, ez? Azkenean, ematen zituzten hausnarketa horiek ze gaurkotasun dituzte, eta inkluso protesta moduek, ez? Aurten greba feminista orokorraren urteurrenean, pixkat horri keinu bat eginda, bueltak ematearen horretan, erabili izan da protesta modu hori bezala bueltak ematen, hor diputazioaren inguruan. Eta hori, apur bat gauza horiek ze gaurkotasun dute. Bai, martxoaren 3 pasata, 1977an, sortu zen jadanik Arabako emakumeen asanblada, pixkatez emakumeek egindako asanblada horien edo irakaspen horietatik ikasiz. Eta esan duzun bezala ez aurten manifestazioan keinu bat egin zitzaion, ez, zeudelako, badago Zurine Rodriguezek idatzitako liburu bat, martxoaren 3ko emakumeetaz hitz egiten duena, emakumeek izandako paperaz, eta badago kapitulo bat deitzen dena de palomas a culebras, ez? Zergatik, Areition, zegoelako protesta modu bat, hacer la culebra ditzen zitzaiona, ez? Eta hau zen, konga moduko bat egin, enpresan zehar, langileak grebara edo paroetara batzen joateko, ez? Horregatik, esaten zuen pixkatez, irudikatzeko baita ere, zelan joan ziren emakumeek beraiek ere kontzientzia hartzen, zelan pasatu ziren ez, izatetik de palomas, poliziak despektiboki jarri ziren izena, a culebras. Oso ondo. Bai, nik esan nahiko nuke gaurkotasunera eraman da, ez?
Niretzat hor garai horrek ematen diguten irakaspena da ez dela behar kriston jakintzarik eta protesta egiteko, ez? Jendeak garai horretan askok hori zeukaten militantzian esperientzia hundirik, agian ez zeukaten ere ikasketa hundirik, baina batu egin ziren eta erabakiak hartzera ere ausartu ziren, originalak izan da, ez? Bururatzen zitzaien moduetan eta hori niretzat berreskuratu behar dugu, orain normalean, usten dugu aber sindikatukoek edo ez dakiz zeinek, antolatzaileek esaten diguten nola egin hau eta zegunetan eta zeintzun diren aldarrikapenak, eta nik uste dut berreskuratu behar dugula oinarrizko jendeak batzearena eta gure artean erabakiak hartzera, ausardiaz, ez? Zer bururatzen zaigu, nola egin daiteke borroka hau? Eta aurrera, ez? Bai, eta beti ikastea, ez? Eta ez goikoek esaten digutanaren arabera nola jokatu guk. Bai, hori izan zen orduko indarra, ez? Eta horregatik hain botereak eta gobernuak hain gogor erantzun zuen. Izan zuen indarra zen, benetan betik gorako prozesu bat izan zela, eta ez alderantziz. Eta orduan horrek potereari beldurra ematen dio. Bai, hala da. Esan duzu moduan, ezinbestekoa da horrelako gauzak gogoratzea eta hortik ere ikastea, eta horretan ere lan handia egin du Julenek eta Martxoaren 3ko elkarteak, Memoria Gara ekimenak. Ez dakit kontatu aldiguzun pixkat honen inguruan. Bai, Memoria Gara 2018an sortu genuen. Uste genuelako, jadanik San Francisco Eliza, Zaramagako herritarren artean, ez? Martxoaren 3ko Eliza bezala ezaguna dena. Zeramatzan urte batzuk desakralizatuta, ez mesarik eman gabe. Jaiotza batzuk zeuden barruan, oraindik ere irauten dutenak, baina esposizioak egiten zituzten. Eta uste genuen hori, ez, leku horrek erreferentzialtasun bat zeukala Gasteizko herriarengan eta langile klasearen baitan. Eta hor memoria zentro bat egin beharko zela, ez? Azalduz greba prozesua, 76ko greba prozesua eta sarraskia, eta urtez urte egiten diren manifestazioak eta urte hurrenak. Hasiera batean bildu genien jende ezberdina, ez? Gaur egun oraindik ere 2 astero elkartzen garenak. Eta hasi ginenean pixka bat instituzioekin biltzen, ikusteko hori zelan egin, esaten ziguten ezinezkoa izango zela, ez? Apezpikoak ez zuela utziko bertan memoria zentro bat eginez. Oso argi izan dugu beti zein izan behar zen Memoria Gararen filosofia, ez? Izan behar zela Martxoaren 3ko asanbladak oinarri hartuz modu asamblearioan bildu behar ginela, Memoria Garako kideok. Asanblada edozein irekita egon behar zela, ez? Edonork parte hartu ahal izango zuela. Eta, Navesek hiletan esan zuen bezala, ez? Zentro hau izan behar zela de todo el pueblo de Vitoria, ez? Guztiok sentitu behar genuela gure, eta hori horrela izateko jendearekin egon behar ginela, jendea bera izan behar zela, ez? Zentro hau sortu eta inpultsatu behar zuena, eta horrela lortu genuen ikuste orain dela urte batzuk instituzioek protokolo de intenciones bat egitea, esan ez, Elizan hori gauzatuko zela. Momentu horretatik, egia esan, nahiko geldirik egonda proiektua, eta azken aste hauetan badirudi ja behingoz fundazioa sortuko dela, eta badirudi hasi ahalko garela horretaz hitz egiten, ez? Baina batez ere nik azpimarratu nahiko nuke zelako izan den prozesua, ez? Prozesua egin delako beti jendearekin pizkat Martxoaren 3ko filosofia hori jarraituz.
Eta zer reakzio izan ditu prozesu honek, izan ditu? Jo, egia esan ja pasadira 7 urte. Egia da uste genuela, zaila esango zela puntu honetara arte heltzea, ez? Eta egia esan instituzioetatik nahiko, azpiloko egon dira, zailtasun, baina egia da martxoaren 3ak suposatzen duenak ez baduela indar bat Gasteizen eta horrek eragin duela instituzioek ezin egitea nahi zutena, ez? Haiek nahi zutelako goitik eragindako zerbait izatea, ez? Martxoaren 3ko elkartea eta memoria gara zerbait anekdotiko bezala geratzea, eta herriak sorturiko botere eta presio horren bitartez lortu dugu patronatoaren barruan egotea, ez? Eta nolabait imprescindibleak izatea erabaki batzuk eta eduki batzuk sortze aldera. Bai, nik gauza bat esan nahiko nuke horren arira. Claro, orain memoria egiterakoan martxoak 3an kontura, ez? Niretzat hor memoriak bi alde dauzka, ez? Edo bata da nolabait memoria bat lotzen duena, ari bat jarraitzen duena edo ari bat mantentzen duena, lotzen zaituena iraganera, ez? Eta han gertatutakoa oraindik ere gertatu daiteke edo oraindik ere berpiztu daiteke, eta beste modu bateko memoria instituzioei interesatzen zaiena da egitea fetitxe bat edo bihurtzea hangoa zerbait como ja pasau, ahí quedó, eta egin dezagun zerbait ez dakit, instituzioek beti akaparatu nahi dituzte memoriak, ez herriari utzi, beraiek esateko zer gertatu zen, nola gertatu zen, ez? Egiteko lektura hori, narrazio bat gelditu dadin gertatutakoaz, beraiek esango dute zer, eta batez ere gelditzeko zerbait itxia bezala, ez? Orduan ja gertatu zen, ez dauka zerikusirik gure egunerokoarekin, eta iaik edo, eta postalak egingo ditugu edo kamisetak, pero bueno, pues eso, le vemos un poco merchandising eta horrela usten dugu, ez? Ateratzen diogu bere esanahi guztia, eta horrekin oso kontuz ibili behar da, ez? Hori. Bai, oroimena herriarena dela. Bai, eta zaindu egin behar da, eta guk markatu behar dugu, ez? Guk hitz egiten genuen, ez? Ezin zela geratu memoriaren enkapsulamendu bat bezala, ez? Zerbait estankoa balitzu bezala, baizik eta nik uste dut martxoaren 3ko manifestazioa urtez urte normalean Gasteizten jendetsuena bada baita ere gaurkotasun baduelako, ez? Bere pankartan beti eramaten dituelako gaurkotasunarekin, gaur egungo borroka mota ezberdinekin zerikusia dituzten aldarriak, ez? Eta horregatik uste dut, ez, martxoaren 3a dagoela hainbizirik baita ere jakin izan duelako, iragana ez ahazten, ez, baina borroka horiek gaur egunera ekartzen edo borroka horiek ez zirela momentu horretan gertatu eta ja, ez, etapa hori itxi baizik eta hori diskurtsoa gaurkotzen jakin izan dutela. Eta aurtengo manifestazioari dagokionez, amaiera aldatu da, amaiera aurten katedral berrian izango da, 76an hiletan izan zen bezala, ez? Nondik datorri deia hori? Zergatik aurten? Zergatik ez beste urte batzuetan? Bueno, egia da, beste urteren batean egin izan dela, normalean urte borobietan, uste dut 40. urte hurrenean bertan amaitu zela edo, ez? Baina bada erreferentzialtasun bat, baita ere, bertan egin zelako martxoaren 3ko hileta, ez? Martxoaren 5ean egin zena, eta, Maiteren aita atera zela hor kriptatik, ez? Eta, ezaguna bilakatuen diskurtsoa bota zuen. Baina baita ere, bertatik hasi zen lehenengo urte hurrenean manifestazioa, ez, katedral berritik, eta ez zioten ateratzen utzi, ja kargatu zuten.
Bada baita ere leku bat, kalkulatzen da, egun horretan, martxoaren 5 hiletetan 50.000 pertsona zeudela. Bai, oso jendetsua izan zen, Oso jendetsua izan zena ez, eta Gasteizen egon den manifestaziorik handiena izan dela. Kontuan izan behar dugu, gainera, ze zirkunstantziatan, ez, testu ingurutan. Bi egun lehenago, momentu horretan, 3 hildako zeuden, ez? Pedro Mari Martínez Ostio, Francisco Aznar eta Romualdo Barroso. Baina, jende guzti horrek elkartzea, manifestatzea ilegala zen momentu batzuetan, 2 egun lehenago jasandako errepresio guztiaren ostean, bat egin zuen bertan, ez? Eta 50.000 pertsona elkartu ziren. Hori izan zen benetan elkartasun, ez? Eta erregimenarekiko kritika zabal bat egiteko lekua, ez? Eta horregatik bilatu nahi izan dugu baita ere, leku horren erreferentzialtasuna bilatzea baita ere. Eta espero duzue aurtengo manifestazioa hain jendetsua izatea? Bai, egia da, nik uste ez gauza polit bat dela ikustea, badela manifestazio intergenerazional bat, ez? Ikusten duzu jendea hori garaiko langileetatik gazteetara, ez? Ideologia ezberdinak dituen jendearena. Adiez niri pertsonalki asko poste ikustea garai horretan batzorde representatiboetakoak ziren pertsonak ikustea gaur egun Arabako pensionistak lanean borrokan jarraitze dutela eta borroka ezberdinetan jarraitze dutela. Baina lehen hitzein duguna, ez? Gaurkotasun horrek uste dute dela klabeetako bat, ez? Eta memoria bizirik mantentzeak, eta horregatik urtez urte jende gehiago batzen da, ez? Lehendik zegoen jendea mantentzen delako, baina jende berria ere etortzen delako. Bai. Nire gustatuko litzaidake belaunaldi berriek ere jakitea ez bakarrik zer gertatu zen, askotan heltzen zaien, gazteei heltzen zaien idudi bakarra da Elizan gertatutakoa, baina interesgarriena aurretiko guztia da, ez? Nola biltzen ziren, nola egiten zituzten, birak debekatuta zeuden. Eta hala eta guztiz ere, biltzen ziren komunetan, nola jarduten zuten baimena eskatu gabe. Eta hori ere iruditzen zait galduta daukagula, ez? Eta gazteek jakin dezaten, iruditzen zen niri gaur egun inkluso desobedientzia orduan obedienteak garela, ez? Eskatzen dugu baimena biltzeko, eskatzen dugu greba egiteko, eta niretzat berreskuratu behar da, indar hori, ez? Eta gazteek jakin behar dute orduan horrela egin zuten, zuek ere gai zarete, zuen kabuz biltzeko, elkartzeko nahi duzuen moduan eta erabakitzen duzuen moduetan, ez? Segon baimena eskatzen edo hori berreskuratzea polita iruditzen zen. Polita izango litzateke. Bai, eta nik uste horrelako elkarrizketek ere horretan laguntzen dutela, ez? Guztien artean eta adin ezberdinetako jendearen artean memoria kolektibo hori eraikitzen eta berreskuratzen. Eta, gure partetik ez daukagu beste zer, ez dakit bat zerbait bota nahi duzuen elkarrizketari amaiera emateko. Eskerrik asko, bioi, mila esker, bihotzez. Eta hori, espero dugu aurrekotik ere ikasi izana eta pixkat gauzako betzen joan izana podcastean ere bai. Eta hori, ikusiko gara hurrengo atalean. Eta gora martxoaren 3. Oso ondo!